Testuinguru ziurgabean gaude murgildurik. Mundua aldatu zoa. Aldatu zoa bai, abiadura handian gainera. Eta datorrena datorrela, egokitzen jakitea da garrantzitsuena. Asmatzea, ginena, garena, eta izan nahi duguna ahaztu gabe ekitea. Egitea, eta ekiten jarraitzea. Merezi dugun mundua eraikitzea, eta etorkizuna hobetzeko lan egitea. 2024a urte ona izan da Fagor taldearentzat. Gore egin dugu salmentetan, eta errentagarritasunari eutsi diogu. Horri esker, 27 milioi euro banatu ditugu bazkideon artean. 17 milioi eurorekin indartu ditugu gure erreserba fondoak. Eta gertuko zein urrunagoko komunitatearen aldeko konpromisoa oinarri, 4,7 milioi euro bideratu ditugu gizarte fondora. Beste urte batez, lagungarri izan ditugu gure elkartasun mekanismo eta fondoak. Horiei esker, emaitza hobeak izan dituzte zeinbait kooperatibek. Eta gore egin du hainbat bazkideren lan aurrerakin mailak. Zabaltzen doa Fagor marka. Sare teknikarekin sinatu dugun marka erabilerarako lizentziari esker, Fagor Comfort Solutions sortu da. Hemendik aurrera, etxeetako galdara, aerotermia eta airea giroztatzeko gailuetan ere egongo da Fagor. Enpleguan eta bazkide kopuruan ere gora egin dugu. Euskal Herriko talde kooperatibo industrial handiena izaten jarraitzen dugu. Eta 500 gara kooperatibetako zein taldeko gobernu organoetan gauden bazkideak. Egunerokoan, Fagorren orainari eta etorkizunari lotutako erabakiak hartzen. Zailtasunak zailtasun, Fagor etxe tresnetako bazkide ohiak birkokatzeko konpromisoarekin jarraitu dugu. 2013an Fagor etxe tresnak itxi zenetik, 454 pertsona kontsolidatu dira Fagor taldeko kooperatibetan, horietatik 41 2024an. Gure kooperatiben konpromisoa ezinbestekoa da birkokatuek egonkortasuna eta segurtasuna berreskura dezaten. Eta, konpromiso horri esker, kontsolidazio gehiago izango ditugu datozen urteetan. Ingurumenarekin daukagun konpromisoari eutsi diogu. Eta energia berriztagarrien zein material birziklatuen erabilera handitzeko neurriak sustatzen jarraitu dugu. Gure industria jarduerak planetan sortzen duen inpaktua murrizteko. Energiaren alorrean, jatorri berriztagarriko energia lehenesten jarraitu dugu. Eta ingurumen inpaktua murrizteko, lehen gaietan ere jarri dugu mira, aurrera pauso esanguratsuak eginez. Eta halako urratsek eragina dute gure CO2 isurietan. Energia sorkuntza propioa sustatzen jarraitu dugu. 2024an, teilatu fotovoltaiko berri bat jarri dugu Fagor Arrasateren Markinako lantegian. Esan izan dugu, gizarte konpromisoa da Fagor taldearen bereizgarri nagusienetako bat. Eta hitzak bakarrik ez, ekintzak ere baditugu. 2024 urtean, ia 3 milioi euro bideratu ditugu gure gizarte fondotik ekimen ezberdinak sustatu eta babestera. Lan munduan euskararen erabilera normalizatzearen aldeko apustu irmoarekin jarraitzen dugu. Horri esker, taldeko kooperatiba guztiek eskuratu dute goi mailako bikain ziurtagiria. Erreferente gara. Auto elektrikoentzako kargalekuak jarri ditugu gure aparkalekuetan. Debagoiena 2030 iraunkortasun sareari sortzetik eskaini diogun ezinbesteko sostenguari eutsi diogu. Sostengu hori garrantzitsua izan da Debagoieneko herri gehienetan energia komunitateak sortzeko eta egonkortzeko, bailararen elikadura burujabetzarako tokixan ekoizpen proiektua abiarazteko, eta gure jangeletan tokiko elikagaiak eskaintzeko. Gure kooperatibentzat ezinbestekoa da egun Debagoienean dugun puntako hezkuntza, berrikuntza eta teknologia ekosistema. Gure Gizabidea fundazioaren bidez, betidanik sustatu ditugu ekosistema hori indartzen duten proiektuak. 2024an, ekarpen esanguratsua egin diogu industriaren eraldaketa iraunkorra sustatzea helburu duen irekin egitasmoari. Gure bailararen garapenean laguntzen dugu bai,
Baina harago ere egiten dugu. Euskal Herriko eta mundu mailako gizarte egitasmoak ere lagundu ditugu. ...2024an egindakoen inguruan gehiago jakin nahi baduzu, fagor.eus webgunean topatuko duzu iraunkortasun memoria osoa. Azaldu dizuegun guztia eta gehiago egiten baitugu Fagorren, etorkizuna hobetzeko lanean.